Euskarak bizirautea nahi badin badugu, teknologia berrietan ere egon beharra dauka. Honelako ekimenek, ba hori baliatzen dute, ez? Hiru gomendio oso simplerekin, euskara baita ere teknologia berrietan txertatu dezakegu, bai gure mugikorrak konfiguratzerakoan, bai web orrialdea konfiguratzerakoan, eta baita gaitu.eus proiektuan parte hartzen, ez? Hautzen banku bat osatzen da, eta euskarak ere mundu zabalean behar du egon, eta banku horretan ahots zenbait eta gehiago izan orduan eta daude, eta beraz eguzte gaur tokatzen dena dela jendeari eskatzea parte hartu dezan, oso erresa da guk egin dugu, eta guk gai baldin bagera edo zein da gai hori egiteko, post esaldi grabatu eta banku hori zabaltzen.